Eta ondoren, sariak banatuko ditugu. Lehendabizi, epaimaikidei, mila esker, egin dezuen lanagatik. Eta sariak banatzera, Eider Ilarramendi jarduneko alkate anderea etorri zaigu. Eskerrik asko zuri ere. Eta segingo naiz. Herriko bikotearentzat sari berezia, Eneritza Ulestia Mutiozabal eta Julen Alonso Apezetxea. Zorionak! Bai, gehatu batzen. Bigarren saria, 175 euro, Eneritza Ulestia Mutiozabal eta Julen Alonso Apezetxearentzat. Lehenengo saria eman aurretik jakizue, txapelketan parte hartu duten gainerako bikoteek, finalean, 70 eurotako dieta izango dutela. Eta kanporaketa gainditu ez dutenek 50 eurotakoa. Eta orain bai, Zarauzko trikitilari gazteen 32. txapelketa honetako irabazleak, txapela, trofeoa eta 250 euro jasoz, Itxaso eta Irune Elizagoien Bizente. Zorionak eta gora, mesedez. Hemen ditugu, aurrera!